Aste honetan, politikak jendearen bizitza nola baldintzatu dezakeen ikusi dugu. Politika publikoak norabide batean edo bestean bideratzeak ondorioak ditu pertsonen egunerokoan. Euskal Herria Bilduk ezker eraldatzailea da, eta batez ere jendearen benetako arazoak konpontzen dituena. Hori da benetako politika, batzen duena ezkerra. Hori da Euskal Herria Bildu. Euskal Herrian aldaketa politikorako baldintzak sortzen ari dira eta aukera horiek aprobetsatu behar ditugu. Ziklo aldaketak berekin dakar aldaketa politiko eta gobernu aldaketa baten beharra dekadentzia joerari amaiera emango diona. Euskal Herria Bildu prest dago hori bideratzeko.